kaixo, ongi etorri Berria Telebistaren saio elkarrizketa digital honetara. Gaur gonbidatu dugu Unai Pascual, BC3 zentroko ikerlaria, klima aldaketa da bere alorra, eta baita ere bioaniztasunaren galera. Bera aritzen da beste Nazio Batuen erakundeak sortu duen IBES elkartean, iaz egin zuten oso txosten zona hondikoa, eta bueno, pizka bat berarekin solastu nahi dugu nola eraingo duen koronavirusaren krisiak ba trantsizio energetikoan, trantsizio klimatikoan eta klima aldaketaren aurkako borrokan. Kaixo Unai? Kaixo. Zu hemen zaude Gasteizen zaude justu koronavirusak Euskal Herrian gogorren kolpatu duen lekuetako batean. Nola bizitzen ari zarete egun hauet? Bueno, ni Gasteiztik 21 kilometrotara bizi naiz, Gorbeiako magalean, eta 20 kilometro horiek asko ematu dute. Guri heltzen zaizkigun berriak nahiko gogorrak dira, egunez egun gauzak okerrera iria joaten, eta bueno, baduztagun laguna, familiartekoak eta bueno, koronavirusak jota, ez? Arlo guztiak zipriztitzen ari da pandemia hau, eta bestea beste, bueno, ari gara galdetzen gure buruari, jendea ariko da galdetzen segertatuko dan hemendikan aurrera. Esate baterako klima aldaketaren aurkako borrokan, bueno, ze estenatokirekin edo aurkituko gara hau pasatzen denean? Nola ari zarete? Adituak nondik nora ikusten duzue etorriko dela panorama? Bueno, nazioarte mailan ematen ari den eztabaida oso polita honen inguruan ematen du eta datuek horrela adierazten dute ia ziurrena izango dela urtearen amaieran, 2020aren amaieran ikusiko dugula emisioen beherakada bat. Agian 2019a izango da orain arteko emisioen tontorra eta hortik beherakada egingo duela, nahi eta nahi ez, bai industria, mugikortasuna, sektore hauek munduan zehar nahiko geldo daudelako, luzera ematen du joango dela, orduan epe laburrean ikusten dugu hau emisioak bera joango direla. Galdera da, zer gertatuko da hemendik urte batzutara. Eta hori da orain pixkat eztabaida zentratzen ari dena, ez? Eta ez dakagu horrelako kristaleko bolarik, horri erantzuteko, bakarrik atzera begiratu dezakegu, pentsatu eta ikertu zer gertatu da antzeko egoera gertatu izan direnean, krisi ekonomiko handiak izan direnean, herrialde ezberdinetan, nola eman zioten buelta krisiari eta horrek zer egin zuen emisioetan, ez da? Baina ere, argi dago, orain gertatzen ari zaiguna, ez dala bakarrik krisi ekonomiko bat, hainbat erpin dituen egoera oso berria da, eta orduan horren aurrean, jakintasuna handia daukagu. Bai? Gauza batzuk extrapolatu daitezke, baina beste batzuk parekik ez. Rebote efektuaren beldur azaldu dira bueno, talde ekologistak eta baita ere zintzilari batzuk, alegia 2008an gertatu zen moduan, berriro ere herrialdeak pixka bat agendatik kanpo ustea gai hau, eta nola baiteko azkunde ekonomiko bat bilatzeko, berriro ere erregai fosilien erregai fosilien bila joatera, ez? Zur nola ikusten duzu gertatuko dago, ze aldatu da 2008, 2009-etik ona hori ez gertatzeko? Bai, bildurra hori da. Bildurra da, eta ikusten ari gara, bai gurean, Euskal Herrian, Europan ere bai, eta mundu zabalean, diskurtso politiko oso dominanteak zentzuk dire. Eta ematen du, bueno, badirela bi aukera. Bat, da, alik eta laizterren askuntza ekonomikoa lortu, hau da, 20. mendeko ekonomiaren egiturari jarraika ekonomia berpiztu, lanpostuak berrio sortu alizateko eta kontsumoa berpizteko. Hori izan da, orain arteko errezeta nagusia, pariatu ditugun azkeneko krisi guztietan. Munduko finantza krisian 2008an izan genuenean hori gertatu zen, bai? Oso ondo ezagutu dugu hemen ere bai. Gero badago beste aukera bat. Eta bueno, egia esan horrek errebote efektua eragin dezake. Hau da, orain dela urte batzuk azkeneko urteetan ematen ari zen pixkat emisioen gorakadaren motelze hori
agian potentzia horrekin bukatzea eta emisioen azelerazio bat egotea. Hor ikusten ari gara jadanik, nola China, India eta horrelako beste herrialde oso handi batzuk, nola ari diren berriro berpizten ikatzen mehatztegiak, ez? Hori izan plana, plan hori indartzera doala ematen du, eta badakigu mundu mailan China edo Estatu Batuak bezalako herrialdeen menpe gaudela emisioetaz hitz egiten dugunean. Beste aukera da, bueno, ba, mundu mailako Green New Deal edo itun berde horri ba, horrekin jarraitzea. Europak horretaz asko hitz egin du azkeneko hilabeteetan, baino galdera da, Europa bezalako bloke batek aurrera egin ahal izango du itun berde horrekin, bai edo ez. Eta badago Europan baitan, herrialde ezberdinetan baita ere Europako batzordean, eztabaida oso handi bat, honen inguruan, ea itun berde hori pixka bat alde batera utzi behar den epe laburrean edo ez. Eta hor batzuk esaten dute orain dela aukera, ekonomiaren susperraldiari eragiteko, baino itun berdearen eragin batekin, edo itun berdeari jarraika. Beste batzuk ezet esaten diote. Eta hor daukagu oraingo eztabaida politiko handiena klima aldaketaren inguruan ikusten. Bioaniztasunaren galera ere da beste erpin bat oso indartsua gai honetan, gainera pandemia honekin zerikusi zuzena auki dezake, zeren basabizitza eta bere eremua galtzen, gizakiak entzen dizkiolako eremua de basabizitzari, eta hor, elkarren transmisioa egon daiteke, ez? Adibidez, hemen esaten ari da, saguzarretatik etorri gal izan da virus hau gizakietara, ez? Oso bilera garrantzitsua zegoen irailean aurreikusia, badirudi hori bertan bera geratu dela, bioanestasuna ere indarrean jarri beharko da, ez? Eztabaida hau ere berpiztu beharko da pandemia hau pasatzen denean, ez da? Bai, nik beti esaten dut, alako krisiak, ez direla krisi solteak edo independenteak, bai arlo soziala ekonomikoa eta ingurumenaren arloa elkarri oso lotuta daudela. Berriro ikusten ari gara, orain bada gaude osasun larrialdi batetan, honek dakarren krisi ekonomikoa ere kontutan hartu behar dugu, baino guzti hau badator ingurumenaren aldetik, bai? Nola gizakia ari den basa bizitzaren alorrean eskua asko sartzen gero eta gehiago, eta egia da, eta, sagur zaharretatik ematen du badatorrela COVID-19 hau, baino interesgarria da esatea, bere garaian gertatu zen marrazoekin bezala, ez, jendeak bere ideario kolektibo horretan, marrazoak txarra direla, ez, orain saguzarrak txarrak dira, hanik esango nuke ez, saguzarrak oso espezie importantea dira, polemizatzailea dira, gure jaki askoren motorra badira, beraie gabe hainbat fruitu ezin dituzte izango. Orduan kontuz izan behar gara, hori bioaniztasuna, espezie ezberdinak eta virusakin lotzerako orduan. Arazoa ez da saguzarrak virusatu jan, baizik eta gizartea, esku artea ondia izaten edera eta gero eta ondiagoa, gure bioaniztasunean, eta horrek adierazten du hor badagoela lotura bat bioaniztasuna eta krisi ekonomiko eta osasun larrialdi honekin. Eta lehen ezagutu komentatu behar dela, urrengo urrian eta urria eta azaroa bitartean China bazegoela aurreikusita mundu mailako oso bilera importantea, bioaniztasunaren goi gailur bat Kunin hirian. Zerratik garrantzitsua, orain dela hamarkada batzuk, Aichi, Japoneko Aichi hiriburuan ezarri zirelako mundu mailako bioaniztasuna babesteko hainbat neurri eta helburu. Eta horiek ez ditugulako lortu eta urrian, edo 2020ko urrian, berrartu behar ziren, edo berdefinitu behar ziren,
helburu horiek mundu mailan. Eta badirudi, goi bilera hori ezingo dela egin gutxienez urrian. Eta ez dakigu noizera atzeratu beharko den, eta ez dakigu horrek ze ondori izan ditzazten. Baina berdina, seguraski gertatuko da, Glasgown izango dugun klima gailurrarekin, ez dakigu... Hori galdetu behar nizun, Unai, egia bukatzeko, bukatu behar dugu, eta Glasgowko bilera hori benetan garrantzitsua da, Parisko ituna indarrean jartzeko azkeneko mugarria da nola baita esateko, hori ere arriskuan baldin badago, zegoeratan egon gaitezke. 2015ean Parisen adostu zena, 2020ean martxan jarri behar kolitzateke, eta hori Glasgow izango da, bueno, ba, Glasgowko goi gailurran, hortik aurrera, ja neurri guztia martxan jarri behar kolitzateke. Bi aukera daude, edo kantzelatzea, guztiz kantzelatzea, eta hori bueno, ba, oso oso berri txarra izango litzateke, orain arteko andamiaje guztia bertan bera gelituko litzatekelako, eta bezalti, bueno, ba, bueno, atzeratu, eta nik uste dut atzeratzea askoz ere aukera politagoa dela, batez ere goi gailur hori, bueno, pixkat exitoarekin edo burutu alizateko, ez? Orduan, hobe jabete batzuz atzeratzea ez egitea baino. Baina horrek, seguro, eraginak izango dituela, ba, geoestrategian, hori beste aldagai bat izango delako eta herrialde ezberdinek jokatu nahi izango dutelako ba, aldagai berri hau, ez? Gailurraren atzerapena. Ederki Unai, mila esker, jarraituko diogu adi-adi gai honi ere, eta bueno, ea mintzatzeko aukera dugun urrengoan, ba, pandemia hau pasa dugun eta beste egoera batean gauden baita ere klima aldaketaren aurkako borroka honetan, ba, bueno, pauso gorrietaz hitz egiteko. Ba, eskerrik asko eta animo guztioi.